Naroa. Eta ni Kerraz. Ni egon naiz ja beste urte batean, dantzatzen, eta urten egon gara ni abesten eta bera gitarrarekin. Nire lehenengo aldia da. Oso gustura egon gara, igual urduritasuna, pizkat, baina... Esperientzia berez, polit, oso. A ver, bueno, egu ikusi dugu beste egin eta oso onda da, orduan, igual ez dugu irabaziko, baina esperientzia eramango dugu. Ni orain dela pila bat urte apuntatu nintzen, eta irabazi nuen. Wow! 2 urte geroago ikusi nuen Ibanek, ere irabazi zuela, eta pentsatu nuen, ja ezagutzen ginen. Eta pentsatu nuen, egiten dugu ikuskizun bat, pion artean, eta rapasanken egiten dugu. Eta hemen gaude, ikuskizuna egiteko, publiko baten aurrean. Don't get her, can be anything when I will lie there. Push it down. Egin da bide berri batu aurrean, salto litoa bildelira. Besoak ondo zabalduta, buru hautzean utzita, osatuz doa. Vamos a romper, no hay tiempo para perder. Eguzkitzen babezean, barruko suak itzaltzen ditudanen. Hane, zorionak irabazlea, zer esan? Pues orain, sentimendu da, supermantzita, oso pozik, eta izan da impresionante, izan dira 2 urte, baina izan da 10 urte izango aldea bezala, así que... Ze ondo. Oso ederra, eskerrik asko. Zuri. Oso ondo,